Pasaden astean agerian geratu da AstraZeneca presa farmazeutikoak ez duela beteko Europar Komisioarekin sinatutako kontratua. Beraz, ez dituela emango bere momentuan eta adostutako epeetan, ez dituela emango hitz eman zuen txertoaren, COVID-19-aren aurkako txertoaren dosiak. Eta horrek egoera txar eta zail batean jarri egin gaitu azken momentuan, bueno, ba, importantena delako txertaketa abiedura bat mantentzea eta zer esanik ez momentu honetan areagotzea, orain arteko abiedura oso geldoa izaten ari delako. Baina are kezkagarriagoa da eta lotsagarriagoa Europar Komisioak mantendu egin duen jarrera onartuta murrizketa horiek suministroan, eta horrek bueno, ba, eramaten gaitu pentsatzera Europar Komisioak neurtzeko bi estilo badituela, ez? Bat farmazeutika etxe handien aurrean hemen esanez, eta bestetik ba, hegoaldeko herriei zorraren kitapenari dagokionean jarrera arroputzak erakutsiz, ez? Honek erakusten du azken finean ba, farmazeutika, industria farmazeutikoaren eskuetan gaudela momentu kritiko eta delikatu honetan, eta hori ezin da inondik ere horrela izan. Guk esan nahi dugu gure ustez txertoa, COVID-19-aren kontrako txertoa interes publikoaren ikuspegitik tratatu izan behar dela, eta beraz Europar instituzioek ziurtatu beharko luketela horren guztiaren disposizioa badagoela, alden guztia behintzat, eta ez erreparatzea industria farmazeutikoak etekin handiak ateratzeko duen gogo horri, ez? Ezin dugu horren menpe izan, hemen interes publikoa nagusitu beharra dago. Eta guk uste dugu, honen inguruan ireki beharreko eztabaidan, jarri beharra dagoela, hain zuzen, txertoaren, patentearen liberalizazioa, txertoa ekoiztu alizateko bai Europar Batasunean, eta baita ere munduko beste hainbat tokitan guztiok horren beharra izango dugulako. Europar Komisioak ez du gardentasunarekin jokatu, eta naiz eta farmazeutiken kontratuak mahai gainean jarri dituen, ezabatu egin ditu parte esanguratsuenak. Eta beraz, eztabaida hori eta eduki horiek lapurtu egin dizkio Europar Parlamentuari. Hori dela eta datorren astean osoko bilkura izango baita Europar Parlamentuan, eskatuko dugu tratatzeko gai hau. Herritarrek, Europako herritarrek jakin behar dutelako ze eduki, ze prezio, ze distribuzio epe eta ze nolako baldintzetan egin diren kontratu hauek guztiekin farmazeutikekin. Eta gainera, esango diegu, momentu honetan, importantena denean txertaketaren abiadura areagotzea, irekita egon behar dugula beste leku batzutako, jatorria beste leku batzutan dauzkaten txertoak erosteko. Patenteak ez dute zertan Europarrak izan behar, Modernarena erosten ari da momentu honetan eta ez du patente Europarrik. Eta beraz, hortarako munduan momentu honetan eskuragarri diren txerto guztiak erosia alizateko muga bakarra izan beharko luke Europar medikamenduen Europar agentziak onartzea eta esatea baliagarriak direla merkaturatzeko. Beraz, guk honekin azpimarratu nahi dugu, importantea dela, beti izan da momentu importantea, hain zuzen, beti izan da importantea, baina importantea dela osasun sistema publiko sendo bat edukitzea, momentu honetan horren alde inbertitu egin behar da, berriro ere, eta jakina, momentu honetako zeregina, izan behar du ziurtatzea alik eta denborarik azkarrenean, herritar guztiok txertorako sarbidea badugula, eta alik eta laizterren lortzeko herri gizarte bezalako immunitatea.